Sí, se escucha bien. Kriston zara eta dago. Eskarrik asko. Bueno, hasiera emango diogu gaurko ohiko udalbatzari 2022ko uztailaren 19koari eta gai zerrendan lehendabiziko puntua 2022ko ekainaren 28ko ohiko bilkurari dagokion akta irakurri eta egoki bada onartzea da. Ez dakit aurreko aktaren inguruan inork ezer esan nahi duen. Eta bestela onartutzat emango genuke, onartuta geratzen da beraz aurreko bileraren akta. Bigarren puntua ondorengo ebazpenen berri ematea da, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak 1415 zenbakitik 1623 zenbakira biak barne eta tokiko gobernu batzordearenak. Honen inguruan ados berri emanda geratzen da. Hirugarren puntua 2022ko ekainaren 28ko 2022 zenbakidun alkatetza dekretuaren berri ematea da. Iñaki Keraltkoira antolaketa batzordeko kide izendatzea Eneko Delamo Jimenezen ordez. Honen inguruan ados berri emanda geratzen da. Laugarren puntua ere berri ematekoa da. 2022ko ekainaren 30ko 2022 zenbakidun alkatetza dekretuaren berri ematea, dedikazio partziala, Iñaki Ruiz Alonso PSOEko zinegotziaren alde leku aldatzeko eskaera. Honen inguruan, konforme 5. barne kontroleko jardueren urteko laburpen txostena. Honen inguruan, zerrez, berri emanda geratzen da. 6. ere berri ematekoa da, 2022ko
bigarren hiruhilekoari dagokion udalaren eta menpeko entitateen aurrekontuaren exekuzioa. Honen inguruan berri emanda geratzen da. Eta hurrengoa proposamena da 2021eko kontu orokorra onartzea. Honen inguruan konforme hau bai bozkatu egin behar dugu, beraz aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, konforme 12 aldeko eta 9 abstentzio. 8. puntua proposamena da, itxitako ekitaldietako diru-sarreren baja. Honen inguruan, konforme, bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak, 12 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, 9 abstentzio. Enaiz jabetu. Barkatu, aldeko bozkak izan dira 12, abstentzioak? Abstentzioak? Baterez? Abstentzioak, 6. Bale, berriro ingo dugu? Bai, aldeko bozkak, 12 ez, barkatu, 15 aldeko bozka, abstentzioak, 6 abstentzio eta kontrako bozkarik ez. 9. puntua proposamena da, giza baliabideak arrazionalizatzeko programa 2020-2024. Errenteriako udaleko funtzionarioen eta lan kontratudunen lan baldintzak arautzen dituen akordioaren 85. eta 86. artikuluek pizgarriak arautzen dituzte erretiro aurreratua hartzeagatik, prestazio pasiboen, babes sistema osagarriari eta bestelako asistentzia hobekuntzei buruzko akordioaren 2. tituluaren barruan. Artikulu horiek garatzeko eta aplikatzeko udalbatzak 2021eko urtarrilaren 26an hartutako erabakiaren bidez giza baliabideak arrazionalizatzeko programa onartu zuen. Programa hori udaleko langileen lan baldintzak arautzen dituen akordioaren eranskin gisa gehitu zen eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen 2021eko otsailaren 22an. Giza baliabideak arrazionalizatzeko programan jasotako giza baliabideen neurriak udalangileen erretiro aurreratua sustatzera bideratua zeuden eta horien artean erretiro aurreratutako prima batzuk sartu ziren gizarteekintzako neurri gisa. Erretiro aurreratu voluntarioetan erretiro pentsioaren oinarri arautzaileari aplikatu beharreko koefiziente murriztaileek pentsioan eragindako galera konpentsatzeko baita udal plantilla berdimentsionatzea eta gaztetzea sustatzeko ere. 2022ko apirilean erretiro aurreraturako primei buruz Auzitegi Gorenak emandako beste bi erabaki judizialen berri izan zen, zehazki martxoaren 16ko eta apirilaren 5eko epaien berri. Aurreko epaiak aztertu ondoren, Errenteriako udaleko langileen baldintzak arautzen dituen akordioan araututako erretiro aurreratutako primen legezkotasunari buruzko zalantzak sortu dira, baita epai horiek primen gainean izan ditzaketen ondorio juridikoi buruzkoak ere. Eta gai honen inguruan, uztailaren 8an gizabarietako arduradunak eta idazkari nagusiak txosten juridikoa idatzi dute. Beraz, Errenteriako udalak gainerako administrazio publikoak bezala, epaitegi eta auzitegik emandako jurisprudentziara egokitu behar du bere jarduna, eta bereziki Auzitegi Gorenak legeen interpretazioan emandako jurisprudentziara, kasu honetan bezala, izatezko identitatea eta arauaren aplikazioa dagoenean. Gaiaren berri, 2022ko uztailaren 12ko negoziazio mahai orokorrean emanda. Antolaketa batzorde informatzaileak gaia diktaminatu du eta ondorioz udalbatzari ondorengo erabakitzea proposatzen zaio. Lehenengoa, indargabetzea Errenteriako udaleko funtzionarioen eta lan kontatuko langileen lan baldintzak arautzen dituen akordioaren 85. eta 86. artikuluen aplikazioa eta baita ere giza baliabideak arrazionalizatzeko programa 2020-2024 erretiro aurreratuagatiko primak zein aipatutako akordio arautzaileari erantsi zitzaion eranskin gisa. 2021ko urtarrilaren 26ko osoko bilkuraren akordioa. Bigarrena, akordio hau Errenteria Municipal Udal Patronatuari, Udal Kontuhartzailetzari eta langileen batzordeari jakinaraztea. Eta hirugarrena, akordio honen argitarapena burutzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta Errenteriako udaleko gardentasun atarian. Eskerrik asko Begoña, honen inguruan interbentziorik. Konforme, bozkatu egingo dugu. Aldeko bozkak, 18 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, 3 abstentzio.
Onartuta geratzen da. 10. ere proposamena da, San Marko mankomunitateko idazkaritza funtzioak Errenteriako udaleko udal idazkariak hartzea. Bai. 2022ko maiatzaren 10. idazki baten bidez, San Markos mankomunitateko lehendakariak udal honi jakinarazi zion mankomunitateko egungo idazkariak, Lezoko udaleko idazkariak kargori uko egiteko asmoa duela. Halaber, mankomunitatearen estatutuekin bat etorriz, maiatzaren 20ra arteko epea zutela mankomunitateko edozein udalerritan idazkaritza plaza jabetzan betetzen duten gaikuntza nazionaleko funtzionarioek kargua betetzeko interesa agertze izaten mankomunitateari jakinarazita. San Marko mankomunitatea idazkaritza funtzioak egingo ditu mankomunitatearen udalerriaren batean gaitasun nazionala duen funtzionario batek. Funtzio horiek izendatutako funtzionariak betetako lanpostu nagusiaren barruan sartuko dira. Ekainaren 17an, San Marko mankomunitateko batzarrak erabaki du onartzea emandako proposamen bakarra. Hain zuzen, Nagore Sarasolari dagokiona gaur egun Errenteriako udaleko idazkaria dena. Interesatuaren onarpena eta interes publikoa ikusita, bidezkoa da udalbatzaren osoko bilkurak baimena ematea gaur egun udaleko idazkariak San Marko mankomunitatean idazkari lanak egin ditzan. Eginkizun horiek lanpostu nagusiaren zereginetan sartuz eta harreman horren baldintzak arautuko dituen hitzarmen bat sinatuz. Ikusirik gizarteetako arduradunaren txostena behin-behineko idazkariak emandako adostasun oharrarekin, ikusirik udal kontuatzaileak emandako fiskalizazio txostena, ikusirik antolaketa batzorde informatzaileak gaiaren aldeko irizpena eman duela, ondorioz udalbatzari ondorengo erabakitzea proposatzen zaio. Lehenengoa, baimena ematea San Marko mankomunitateari Nagore Sarasola Otermin Errenteriako udaleko egungo idazkari nagusiak San Marko mankomunitateko idazkari lanak egin ditzan. Bigarrena, onartzea mankomunitatearekin idazkaritza funtzioak egikaritzeko baldintzak arautuko duen hitzarmen proposamena. Hirugarrena, Errenteriako udaleko idazkaritza orokorraren lanpostuari dagokion berariazko osagarria 16.125,12 eurotan handitzea urtean. Mankomunitateko idazkaritza funtzio betetzen hasten denetik, hau da, 2022ko irailaren baterako aurreikusita eta eginkizun esleipen horrek irauten duen bitartean. Hori amaitutakoan, lanpostuaren berariazko osagarriaren urteko zenbateko aldatuko da zehazki zenbateko horretan eta izan dituen soldata igoerekin gutxituz hala badagokio. Ordainsari berri horiek lanpostuaren titularrari bakarrik ordainduko zaizkio. Mankomunitateko idazkari lanak egingo dituen pertsona bakarra delako gaikuntza nazionaleko funtzionario izaera duen heinean. Laugarrena, lanpostuen zerrenda aldatzeko erabaki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialen argitaratzea eta gardentasun legedian xedatutakoa betetzea akordio honetan adierazitakoei buruz publikotasun aktiboari dagokionean. Eta bosgarrena, akordioa jakinaraztea San Markoseko mankomunitateari. Eskerrik asko Begoña. Honen inguruan esateko zerbait. Konforme, bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak, hau batez onartzen da. 11. puntua ere proposamena da, Errenteriako udalerriko landa eremuan biztanle entitate bereziak sortzea. Behemendik, Donostialdea Bidasoako landa garapeneko elkarteak 2022ko otsailaren 3an idatzi bat aurkeztu zuen Errenteriako landa eremuan biztanle entitate bereziak sortzeko eskatuz. Biztanle entitate berezi hauek unitate estatistikoak dira eta hauek sortzearen xedea landa eremuan gauzatu edo aurrera eraman nahi lirateken proiektu pribatu eta publikoak landa garapenerako dirulaguntzak eskatzeko aukera izatea da. Hain zuzen, erein eta lider programen bidez kudeatzen direnak. Horrela, Gobernu Kontseiluak 2022ko ekainaren 29an Euskadiko landa garapeneko legea onartu du, besten artean 2023-2027 epealdiareko dirulaguntzak arautuko dituena. Errenteriako udalak udalerriko lurrez urbanizagarrian biztanle entitate berezi izenez ezagutzen diren guneak onetsi behar ditu behemendi elkartearen eskaera aintzat hartuz. 4 biztanle entitate berezi sortzeko proposamena landu da udal zerbitzu teknikoetan. Aldeko txostena egin zuten ingurumeneko goi mailako teknikariak, hirigintzako udal aholkulari juridikoak eta idazkari nagusiak. Gaia lurraldeko batzorde informatzaileak aldeko irizpena eman zion eta ondorioz ondorengo erabakia hartzea proposatzen zaio udalbatzari. Lehena, Errenteriako landa eremuan ondorengo 4 biztanle entitate bereziak sortzea izapidatu den espedientean jasotako informazio grafikoan adierazten den bezala. Zentolen gunea, San Marko gunea, Zamalbide gunea eta Aldura gunea. Bigarrena, akordio hau INE eta Eustat erakundei jakinaraztea. Hirugarrena, akordio hau Behemendi Donostialdea Bidasoko landa garapeneko elkarteari jakinaraztea. Eta laugarrena, udal erroldan eta dagokion gainontzeko espedientetan aldaketa hauek jasoko dira.
Eskerrik asko Begoña. Honen inguruan, hitzartzerik, konforme aldeko bozkak, hau batez onartzen da. Galdera eskarietan ez dakit zerbait dagoen. Konforme, bukatu da gaurko udalbatza. Eskerrik asko guztioi eta ondo pasa Madalenak. Así que gaur jai zen dut, gaur jai. Keko? Bueno. Agurtu egin du domutako saldoa. Ze saldoa? Ja, eske nik ezakit. Hori nolabait berrikusi beharko litzake. Pues bai, gainera